Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, selektibitatea prestatzeko ariketa bat egingo dugu. Ariketa 4B 2020-2021 bateko azterketa da. Esoiko azterketan sartu zen ariketa hau. Integralak egiterakoan kontuan izan behar dugu, bi edo hiru urrats edo parte desberdin izango ditugula. Hemen lehen zatian ikusten dugunez, isa, koseno isa, hiru isa dugu, eta dakigunez isa eta koseno isa ez dute zer ikusirik. Beraz, egin beharko duguna izango da zatikako integrala. Honetarako, hurrengo formula egin behar dugu. Hau formula hauek beti buruz jakin behar dituzue. U bider V, ken integrala V, bider diferentzial V. Beraz, ken U bider V, ken V diferentzial V. Oin, esan behar dugu, zein da V eta zein da U. Normalean, U esango dugu beti errezena deribatzeko dena. Kasu honetan, isa. Esango dugu, U berdin isa. Beraz, diferentzial U egin beharko dugu oin, kalkulatu beharko dugu. Beraz, diferentzial U berdin bat. Isa integratzen deribatzen badugu barkatu, bat izango da bere emaitza. Gero, koseno hiru isa. Esango dugu, koseno hiru isa diferentzial V dela. Beraz, koseno hiru isa berdin diferentzial V. Beraz, orain esango dugu, V dela seno hiru isa zati hiru izango da V. Beraz, oin ikusten dugunez formula egin dezakegu ja. U isa V seno hiru isa zati hiru. V seno hiru isa zati hiru eta diferentzial V koseno hiru isa. Beraz, oin hau dana bete beharko dugu. U isa bider seno hiru isa zati hiru. Seno hiru isa zati hiru. Ken integrala V seno hiru isa zati hiru diferentzial U, diferentzial U da, barkatu gaiz esan dizuet, isa izango da. Diferentzial isa da hemen. Bale. Oin hemen ikusten dugunez, hemen ja hau integral normal bat, arruntago bat da. Baina hemen ikusten dugunez, sino hiru isaren integrala ezin dugu egin. Beraz, oin barko dugu beste zati baten. Ingo dudana, hau dena argi baldin baduzue, dan ezabatuko dut, eta ez baduzu argi, atxera jo berriro ikusteko. Oin, integral hau, hemen behan jarriko dizuet. Hau, konstantea denez, integraletik kanpora atera dezakegu. Beraz, hau, izango litzateke eren bat, integrala seno hiru isa diferentzial isa. Orain hemen beste gauza bat egin beharko dugu. Hau da, konstante bat esango dugu. Esango dugu, hiru isa berdin U dela. Beraz, hemen jarriko dugu, hiru isa berdin U. Beraz, esango dugu, diferentzial isa, izango litzateke, hiru diferentzial isa berdin diferentzial U. Beraz, diferentzial isa izango litzateke, berdin diferentzial U zati hiru. Beraz, oin dugunez U eta diferentzial isa. Hiru isa izango da U eta diferentzial isa izango da du zati hiru. Hemen zer dago egiten? Integrala modu arruntean gaude jartzen. Azkenean, seno hiru isa deribatzeko nahiko zaila da, beraz, egingo duguna izango da, beste modu baten jarri guretako errazago izateko. Beraz, egingo duguna, seno integrala, barkatu. Bat zati hirua garrantzitsua esaztea, bat zati hiru, integrala seno, esan dugu hiru isa berdin U dela, bider,
diferentzial isa izango da du zati iru. Beraz, on ja, seno uren sinua dakigu zein izango dan, hemen ikusten dugunez beste konstante bat dugu, beraz, kanpora eta esakegu berriro, izango txateke bat zati iru bider iru, hau izango txateke bat zati bederatzi, bider integrala sinu u diferentzialu. Oin, izango txateke bat zati bederatzi, eta sinu uren integrala, danok dakigunez, izango litzateke barkatu, minus kosinu u. Hau izango litzateke, danok dakigunez, sinuren integrala. Beraz, ointxe egin behar dugu, ikusten dugunez hemen u dugu. Baina, karo, ez dugu u nahi, baizik eta isakin gabitzen lanean. Beraz, isa egin beharko du u dagoen lekuan, oin alderantziz jarri eta isa jarri beharko dugu. Beraz, izango litzateke, hau minusa aurrera pasatzen badugu, bat zati bederatzi bider kosinu iru isa. Orduen, hau izango litzateke honen integrala. Beraz, oin egingo duguna, holan gezi bat jarriko dugu, zuek ondo jakiteko, izango litzateke hau berdin, isa bider sinu iru isa zati iru ken bat zati bederatzi bider kosinu iru isa. Beraz, hau izango litzateke emaitza. Baina, bueno, dakigunez, hemen bederatzia jarri dezakegu, behan bederatzian, beraz, hau bider iru ingo bagenu, izango litzateke iru isa bider koseno, sinu barkatu. Sinu iru isa zati dana bederatzi, eta hemen minus koseno iru isa zati bederatzi. Normalean azterketetan nahiko garrantzitsua da holan jartzen baduzue, ez da guztiz simplifikaturik, beraz gaizki jarri dezakete. Bueno, gaizki dana ez dizuete jarriko, baizik eta igual 0,25 edo zerbait jetxiko dizuete. Beraz, honen integrala hau dana da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.